ikaslei arbelean ikastea eta bestea munduko berri geure begiz ikustea. Handik txikirik ez dago hemen, zango da ez hemengo, helburu bakar iristea data, ez derrigor lehenengo. Aurki edo pizarrakik kalera, barruan pilatutakoak atera, bidaia bat eskolatik gizartera, bidaiak politak dira batera, Ikasi dugu nola gainditu lehen bidaien arrura, begirada bat kanpora botaz eta beste bat barrura. Maiz arazoak partekatzean urritzen dira erdira, ta pozune